Duela 13 urte, Zizurkilgo antzerki taldea amateur batek bultzatu zuen aste hau, eta ibilbide emankorra egin du orduz geroztik. Sorrerako talde hura desagertuta dago, baina antzerkiarekiko zaletasuna ez dago itzalita, ez horixe. Gainera, harrobia lantzen ari gara urtez urte. Herriko ikastetxetako ikasleen antzezlanek tokia baitute aste honetan. Ereiten ari garen hazi horrek ea fruitu ematen duen egunen batean. Ikastetxetako haur eta gaztetxoak aipatu ditugu, baina aste hau ez dago soilik haiei zuzenduta. Gure asmoa da adin guztietako herritarrengana iristea. Izan ere, adin batetik aurrerako jendeari koste egiten zaio antzerkira joatea, eta herri txikietan joera hori are gehiago antzematen da. Astelenian hasiko gea, astelenian gurekin Eneko Etxebarrieta izango dugu, hau bizikleta hartuta Miyuki Okabekin batea munduan zehar mundua zautzen nahitu zen, eta bea irakasle da, eta bi gaiak uztartuz, Faustinarekin munduratuz obra montatu du. Orduan, herriko haur txikinei munduan zer ikusi duen erakutsiko dio bideoproiekzio baten bidez eta antzerkian bidez. Hurrengo egunean, haur hezkuntza 2 eta 3ko umei zuzenduta, Iruñatik Gus marionetaz etorriko da, eta Kletaren ametsa obra izango dugu. Egia esan, txontxongilo berezi xamarrak iten dituzte, eta nik uste umentzako erakargarriak izango dira. Asteazkenian berriz, ondixe hauentzako Moli Malon obra izango dugu, txalo produkzioak produzituta, eta, esan bertan Iraizli Zarraga dela aktoretako bat, herritarra, eta, neko fuerte dabilen neska. Orduan, 2-12 urte bitarteko umei eskainetako 3 obrak ikusita gero, otaino eskolako umek antzezle bilakatuko dira. LH bat eta 6ko umek 2 obrana eskainiko dituzte, LH batekoak eta zuk zer dakizu egiten, obra prestatu dute, eta LH 6koak mito eta kitxo. Emanaldi hau polita izaten da, ume beak tablaratzen dielako, eta gainontzeko eskoletako umeak etortzen dielako beraiek ikustea. Eta gero asteburuari dagokionez, ostiralean eta larunbatean, helduei zuzendutako obrak programatu ditugu, ostiralean atxaldeko 8 Atxulondo Kulturetxean Zugabe obra ikusteko aukera izango dugu, Atea teatroak aurkezten du, Alestelon zuzendaritzapean, Anabel Arraiza eta Inazio Tolosa izango ditugu. Eta gero larunbateai begira, Iriarte Kulturetxeak Zizurkilgora joko gea, eta hor umore.ko monologo bat izango dugu Olatz Pagaldeirekin, eta izenburuak dena esaten du, Erdaldun Berrien Kluba.